Bimila eta mairu 2000 eta hogei urte bitarteko osasun plana zehaztu du osasun zaiak. Osasuna sustatzea du helburu, bizilagunak komprometitu eta bezeroak soilik izatetik eragile aktibo izatera igarotzea da zutabeetako bat. Takizuen ez, osasun plana oso tresna importantea da, osasunaren alorrean, lentasunak eta linea nagusiak markatzen dituelako. Lentasunak finkatzen ditu planak eta lehena osasun sistema ekitatiboa izatea da. Ahalmen sozioekonomikoak zerikusi zuzena du osasunarekin. Prozesu mentalak edo gaixotasun mentalak ere areago edo gehiago direla ahalmen sozioekonomiko bajuena daukatenen artean horri, horren aurka egiten du, edo egin nahi du gehien bat eh, osasun plan honek. Genetikan ez ezik minbizika zuetan ere hainbat eragilek parte hartzen dute laiakin da osasun zaiak uste du minbizien inzidentzia euneko amar jeitxe izango dela 2000 eta hogeirako. Euneko amar jeitxe nahi da baita gehiagizko pisua eta obesitatea ume eta gazteengan. Gobernu honek pertsonak ditu helburu eta aurkesten dugun plan honek ere bai. Elburu batez erek adinekoak, umeak eta gazteak, eta noski gaizorik dauden pertsonak. Munduko biztanleriarik zaharrenetakoa da gurea, egun larogeta bosturtetik gorako berrogeta bi mila lagun daude Euskal Autonomia Erkidegoan, eta hemendik zazpi urtera bikoiztu egingo dako puru hori. Datorrenari aurre egiteko ekimen betegarriak burutuko direla esan du zailburuak. Osasun plana, bide horria baino gehiago, hitzarmen soziala dela gaindituz.